zuk ikuste dituzu, etakit, liburu batean lau argazki, lau gizon idazleenak, eta galetzen badiozu norbaiti ze ikuste duzu hemen, eta esango dizu, lau idazle. Egin froka bera lau emakume jartzen, ze ikuste duzu hemen, esango dizute, lau emakume idazle. Hau da, emakume izateaena horren gainetik jartzen da, da horrek markatzen du dena. Ez, bestearena gizon izatea neutroa da, oza, ez du iraginik, ze, baina emakume izateak markatzen du, ez? Aurrekoan UEUN egiletza eta generoaren inguruko ikastaro bat antolatu zuten eta galdetu ziguten idazle bezala, ea plazaratu ginenean autore bezala, genero duen autore bezala plazaratu ote ginen. Eta nik oso garbi sentitzen nuen baietz. Oso kuriosoa zan, ze zeuden gizon idazleek etzeukaten beraien generoaren inungo kontzientziarik, eta zuzenean galdetuta ea privilegiorik sumatu zuten gizon izateagatik, inork ez zuen detektatu bat bera ere. Eta nik, eskazten nintzen zerrenda egiten, eta enun amaitzen. Hasi argazkilariek esandako gauzetatik, askotan esan diate, liburua hola jartzeko, begiak ateratzeko esan dietelako, redakzioan, bi urte onda gero liburu bat idazten. Irriparre egiteko eskatu diate beti. Gero, kazetarien galderak, amaika, zehati dia zure emakume guztia, zure pertsonaia guztiak emakumeak, zergatik diskriminatzen dituzu gizonak. Eta hori ikusten duzu, egiten dizkizuten, elkarrizketetan, zergatik aukeratu duzu emakume protagonista, oraingoan ere emakume protagonista bat aukeratu duzu, zergatik? No galdetuko dio gizon bati zergatik aukeratzen duen gizon bat protagonista bere novelan, normala, bueno, otzan, badaude gauza batzuk hor daudenak, ez? Eta gainera merkaturatzeko modu bat, adibidez, neska gazte bezala oso biolentoa izan da. Eta horren ondoa aprobazio asko, eman beharra gizon asko boteregunetan. Eta boteregunetan zenetena da, editorialetan, esaten dute kultura saietan komunikabidetan, esaten dute ahotsarekin kritikari bezala. Lehenengo liburua publikatu berritan, hainbat editorek deitu zidaten, nerekin elkartu nahi zutela, eta gelditu haiekin hitz egiteko, eta ni momentuan oso kontziente nintzen, banintzala idazle bat editore batekin hizketan, baina aldi berean nintzala neska gazte bat gizon helduekin bazkaltzen. Eta hori sentitzen, gorputzean. Eta hor bat zeudela beste gauza batzuk, eta ni idazlea nintzela, baina nintzela 22 urteko neska gazte bat. Ez dakit, kanpoko begirada uste dut oso kaltegarria dela, batez ere aurre iritziz beteta baldin badago. Orduan berdin du dan gaztea zeralako, zarra zeralako, ezakitza zeralako, baina beti azkenean da kanpotik ezartzen zaizun irudi bat, bere legeak dituana eta bere mugak dituana eta asumitzen duana zu zer zeran da zer egin dezakezun da zer egin nahi dezun eta hori beti da mierda bat. Nire intzitzaion, juizio bat eta elkarrizketa oso potenteak. Azteko, 25 urte zituen, jarraitzeko, idatzizun liburu bat, ostra, eske inpepinablea zan izugarri hona zala. Hemen gertatzen dena da, batean, umemoko batek, behin ikuspuntutik, asturatzen digu hau, eta ezin du izan, nondik atea da neskatila hau. Eta hortik eman behar diote, orduan gutxiesteko modua da edukia. Neska baten kontua dira. Zuk hartzea obra bateko edukia, eta Danele Sarriugarteren kasua aipatu diazu, eta eztabaidatzea kritikari batek autobiografikoa da nala ez, joera hori, morbo hori, erabat zentzugabea dana, bakarrik eta batez ere emakumezkoen kasuan emateta. Bueno, hori erabat gaitzesgarria da, eta erabat sexista da. Ez que da hain nabarmena, neri galdetuko bizkiatela gauza batzuk berdin zait, katixagarri galdetu bizkiotela igual gauza batzuk beste batzu egin zizkiotela gaur egun igual ja ez, gero gainera hori gertatzen da, gero ezarri egiten zeranean ja jendea tratzen zaitu beste respetu batekin eta inoez galdetu ez balizkizute bezala galdera horiek, ez? Irati Elorrietak ere bai Euskal Izari erabazi zuan, dago horak arre zuan Erasmus literaturaren polemika hori, ez? Eta orain Erasmus literaturaren zera hori aipatu zutenek, orain Irati Elorrieta Euskal Izari ematea neguko argiak novela dela eta txalotu dute. Orain jendearen iritzi ere bai aldatu du eta jendeak ez du gogoratu nahi garai baten esan zituen gauza horiek.
Asier Etxeberriak akordatzen ez, lehenengo Sauterrelako entrevistan, ez, nola esaten zian, esaten zidan, idazle izateko gogo nabarmenegia salatu zidan, ez? Esaten zian, jo, zure entrevistetan ikusten da, idazle izateko gogo handia daukazula, eta asmoa, baina jakingo duzu, ba, mundu honetan arantzak asko direla eta larrosak gutxi. Hori izan zen lehenengo galdera. Eta hirugarrena, ze uste duen zure aitak. Eta orduan, esaten hon hau, nola da, nola tan gertatzen da hau. Gero hitz egin behar dugu misoginiaz. Esan nahi dut, euskal literatur kritikan emakumezkoen testu batzuek izan duten harrera izan da pixka bat basatia. Nik irakurre talde feministak egidatze ditut, Gipuzkoan barrena hainbat, da niretzako daukaten lanik eta politena. Eta batzuenek hartze ditut kritikak. Kritiken emerotekan sartu eta kritikak. Iten dugun lana da kritika kritikatu. Ez? Bueno, ba, jolas moduko bada, ez? Konturatzea, urteetan gutxietsi dela ulertzen ezan hori esango dugu superioridade literario batetik. Ustezko superioridade literario batetik. Eta kontua etxean enteratu ezertaz. Ze irakurtzen genituen kritiketan esan genuen, baina, ez zijo hortaz liburua, eta baina, ez nola esan dezake hori, ez? Osa, hortik iten dugu, eta ezkeztu ulertu beraz, txarra da liburua. Egiten ziren kritika gehienak, eta hori gertatzen da, gertatzen zen lehen gehiago, baina oraindik ere kritikariren batek tentazioa du, kritikatzen dute nobelaren kritikaren aitzakian autorea. Ez da desberdintzen fikzioa eta realitatea. Orduan, bueno, orain ez dituzuela guaztakeriak irakurtzen hainbeste kritiketan, gaur egungo liburuekin, ez? Ja badago, bueno, gutxienez politikoak izuzena izateatik balin bada ere, edo ikasi izanagatik pixka bat ulertzen zer kontatzen ari den da interesa auki dezakela, ba, bueno, hainbesteko astakerian ikustet ez dugula irakurtzen dut opatzen nematik dugun kritiketan. Baina dela, ez hogeita bost, dela, zazpi urte, bost, mar. Gertatzen da baita ere nik uste dut badagoela zenbait emakumeen ekarpena ere izan da gai berriak edo ikuspegi berriak ere ekartzea literaturara, ez? Eta horiek baloratzea ere gai unibertsal bezala, beste edozein gai daukan garrantziarekin, nik uste dut hori dela egiteko daukagun zerbait, ez? Ezin zaio okurritu emakume baten menopausia interesantea da ni literarioki. Zango da bakarrik menopausia duten emakumeentzat, ez universala, ez? Eta guk ez dakit gizonen aieneak irakurtzen da mazkigu ez da izen bat urte, ez? Niri gertatu zait eta inoiz kontatu dut Amaren Eskuak adibidez atera eta lagun bat, bueno, ezagun bat etortzea eta esatea, erosi dut zure liburua nire emaztearen zako. Oso ondo, zure emaztearen, baina zuretzat ez, ez? Bueno, ez dizu, bueno, ezke, Amaren Eskuak da ama eta alaba haren arteko harremana hori emakumeen gaiak dira, ez? Zatezu. Eta nik barrua betetzen dut, bueno, nik ikusiko banu liburu bat aitaren eskuak eta aita eta seme baten arteko harremana kontatzen duen liburu bat, inoiz ere ez nuke pentsatuko gizonen gauza bat dela. Zatuko pertsona, bi pertsonaen arteko, bai, gizona dira, baina ari dira izketan, bueno, pertsonen arteko komunikazioaz, eta gizzer, ara, gai unibertsalei buruz ari dira. En cambio, alrebez denean, oso zaila egiten da azaltzea, horiek gaiak, nahiz eta bi emakume izan protagonista kontatzen ari direna, direla gai unibertsalak, pertsona guztientzako interesgarriak izan daitezkenak, eta identifikatu eta sentitu daitezkenak, eta bar, ez. Gu ez gara, ez dut ezagutzen emakumeen fan terriblerik euskal literaturan, gizonak asko. Hau egin, eta bapatean badira euskal literaturan norbait. Oita bosturtekin digu, abar, fijate, euskal kultura zeleku, eta beste batzuk, hau egin, da behendik gure kontuta zegia, ez? Usted asko betu dala, ala ere, azkenen gurtetan, eta horre buruzko kontzientzia bat, eta lanketa bat egon dala, eta batzuk uste dute ja ezin dira horreko gauza galdetu. Baina aldituzte galdetu eta galdetzituzte etengabe, baina parte baten desagartu da eta horre poza baten dit. Badakit ni baino lehen beste batzuk ni baino gauza okerrabak zegoen antzun zituztela eta beraien bideari esker ere bain niretzako gauzatzuk errazabak izan ziala. Orduan, bueno, nik uste dut ere hor
bagoaz ere bide bat egiten eta bagoaz poliki-poliki bueno, normalizatzen. Eta erdigunean ez bakarrik mundu maskulinoa, baizik eta dena, denena bizkat mugitzen erdigune hori, ez. Gaztelaniara eta beste hizkuntzetara, katalanera eta baita frantsesera eta bar, itzultzen ari dira emakumezkoen hainbat obra, ui, eta baloratzen hasi dira kanpoan. Etxean igual, hainbeste, baloratzea kostatu izan zeuguna, orain baloratzea kostatu izan zezkigun autore batzuk kanpotik bat batean sona daukatenean, bueno, sobraski terriblemente injusto erituko zaila asko, baina gertatzen ari da.